Egia da, eusko bilkuratan dagoen giroa hori da plazaratzen dana, eta hori errealitate bat da. Ataratzen da emoten dalako, eta errealitate bat da lotzagarria dala angertatzen dana. Benetan, lotzagarria da, esaten dazu baina, nora gatoz zertan gatoz, hau beste inguru batzuetan ez da emoten ez da emoten, inon besta emoten. Orduan, baina gero badagoz beste leku asko eta guk han, naiz eta hori izan ekiro nagusia, alegintzen gara gure e, ekimen guztietan eta parte hartze guztietan, errespetuz, naiz eta esan dut dana, zorroztasunez eta kritikak egiten egin, beti errespetuz, berba egitea, hurbiltasunez egitea eta bultzatzea, ba, are merko gendukena. Eta da, lege talde ezberdinen artean, elkarrizketa bat egotea eta argudioak aurkeztea, gure proposamenak defendatu alizateko batzutan emoten da da zarata sartzen dala ez dago alako argudiorik benetan norberaren proiektu politikoak eta proposamenak defendatzeko